Ona etorri naiz, pixka bat kontatzera, nola izan zen, Luzioren bizitzari buruzko eleberri grafikoa, nola egin nun, nola hasi zen dana, nola bururatu zitzaion Luziori, egitea komiki bat bere bizitzari buruz, eta pixka bat kontatzen dut, prozesua, eta batez ere nola izan zen niretzat, Luzio bera ezagutzea, bai, hain hurbil, eta, irutu zitzaidan, oso jatorra, baina nik ja banekien tipo oso berezia zela, baina, konturatu nintzen zela oso hori hurbila, ez dakit, ikusten duzu aiton edo tipo zahar bat bezala, baina ez dakit hasieran agian pentsatzen duzu aurkituko zarela espia batekin edo olako zerbait, eta gero konturatzen zara hori ikusita eserita makilla batekin eta txapela batekin eta hori esaten duzu, ostra, ez dut imaginatzen tipo hau sartzen bankuetan metralleta batekin edo, eta gero hasten zara gehiago ezagutzen eta hori, eta nire kasuan behintzat Luzio bihurtu zen nire aitona, oso familiarra, oso maitekorra, ez dakit. Saioan, pixka bat, marrazki batzuk egiten ditut, batez ere nola sortzen diren pertsonaiak komiki egin baino lehen, pentsatu behar dituzula pertsonaiak eta hori, eta ekarri ditut arkatzak eta bozetoak, tintak, originalak eta hori. Gero ere ekarri dut eta erakutsi diet ikaslei Luziok eman zidan kuaderno bat, non eta baitzegoen apuntatuta bere ideiak eta gauza horiek, eta hori aukera izan dute ikusteko hori. Eta galderei gero erantzuten diet pixka bat, eta batez ere beraiek ez dakit jakin dezaten pixka bat edo ezagutu dezaten pixka bat Luzio nik ezagutu nuen bezala, ez?